Bazen behin Euskal Herriko neskatila bat, urtero bere herriko astialdi taldearekin udalekutara joaten zena. Bernedo, Orio, Bidarrai, Tutera, Asturias, Labarka, Ibarrangelu, zenbat herri eta inguru deskubritzeko. Ahmed, Iker, Sara, Maialen, Sofia, Paule, Endika, Raúl, Maritxu, Izar... Ene, zenbat lagun istorio parre. Baina egun batean, handitzen joan nintzen. Jada, ez egon niretzako udalekurik. Horregatik, tristurari aurre egitea erabaki nuen. Hondartza egun eguzkitzu batean, ez hitzaia izatea erabaki nuen. Urtsintxa, hori da, non urtsintxa baino beto ba. Eta behin, nirekin egin zuten gizara, belaunaldi berriekin ikasi eta jolasten dut orain. Zer, bazatozala?